Hasieran aterako dira tximiku izeneko arte martzialak egiten dituzten tximinoak. Gero, atzetik aterako da trama. Izena da Nonote dago sudurra. Eta ikusle guztiak pirunaka jarriko dira. Kaxa bakoitzaren barruan 3 piruleta egongo dira. Kaxa batean ezik. Hor 3 paiazo sudur egongo dira. Egin dugu la cuerda floja eta deitu diogu circus trapezis. Circus trapezis. Trapezista badabe, gero... Eta... mala... Trapezistak... Eta katapulta globoekin karrera obstakulokin eta muga. Bueno, zirkuito bat, talde bat. Jendeak ikusteko, eta hemen ondoan egongo dira paiazo batzuk bezala, traiektu guztian zuekin... Pues, hau da gure bat. Txerria kontra Lehoia. Eta Lehoiak irabaz. Txerri bat, emateko janaria, eta gero egongo dira bibei eta bizaldi emateko paseoak umei. Zirkulandia, jarri hau izena gustatzen dago bat eta. Eta gu nahi genuna zen, ikuslei jartzea aktuazioa oso ona, ez dutela azten. Baina zirkuito bat. Orduan hemendikan sartzoia umeak, orduan hemendikan zirkuitua hemendikan hasteak. Orduan katapultatikan hemendakaten muelle bat bestera eta pistina erortzea. Eta gero hemen eskailetatik igotzea eta gero hemendikan... Baita, hemendikan koltsoneta egoneta sartu eta egon... Under the coconut tree, you'll be chilling with me. Make it
Kaixo, gu gure proiektuan idei zaparra batzuk egin ditugu, jakiteko ze egingo dugu, eta zabor asko, zabor gehiegi dagoela, horretarako antolatu du taldekako ekintza bat, eta da jendea animatu eta mendira joatea zaborra jasotzera. Egin dugu zeren eta ikusi dugu aldoainen zaborra gehiago dago, irudikatu nahi dugu eguan daudela papelera batzuk eta zaborra papelera botatzerakoan botatzen dugu lurrera. Eta hemen irudikatu dugu gure. LH lehenengo eta bigarren mailako umeentzat, jakiteko birziklatzen eta jolasten. Ikusi dugu bideoak agertzen zela nola hemengo zaborra ganara eramaten zuten eta orduan hori Hasita leizaranean, eta leizaran, otita leizaran hortikan, eta han bertan dauden bat izango da, eta, bueno, guk hau egingo duguna da Lasaileko aretoan, eta izango da, eta egingo dugu teknologia gelan lehenengo eta bederatzi bigarren mailakoentzat. Eta izango da, jarriko dugu. Eu já vi o teu carro e o meu som. Já tá tudo preparado, vem que eu entregue a mão. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Vai rolar o Pentsatu dugu pain balantzako jarduera bat antolatzea da, baina pistolakin ordez urglo bat egitea. Orduan izango zian, bi talde dengo zian, eta talde bakoitzak ikusten ditu. Gero, ekipo bakoitzen 10 jokalari. Portero bat eta beste 9 jolasten. Orduan, daude como bihituta bezala, daude 4 barra. Eta barra eta barran artean dago, hor daude pertsonak. Jokoa da, eskola eraikinean azke ustea da harrapatzea. Eta jokoa txertxoa izantzeko olioa botatzen zaio. Eta... ¿Y ese avión qué pinta ahí? Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar.